Zer da oraina? Askotan aipatu dugu. Oraina zuk bizi zenezaken momento bakarra da. Zure pentsamendutan zaudenin konturatuko za askotan egoten zala iraganeko beldurretan edo etorkizunin gerta daitezkeen arazotan edo beste beldurretan. Baina momentu hortan, zu bate eta bestea zabiltza bai, baina zu etza bizi. Noski bizi zala, baina zure pentsamenduk bizi dia zure bidez. Hau da, ulertzia interesgarria den kontua. Zu bizitza bizi nahi bazu, dakazunera bakarra orainan egotia da. Pentsamendutan zaudenin, ez zaude orainan. Pentsamendutan zaudenin, zure pentsamenduk zure bidez bizi dia. Pentsamenduk maitakorrak izan dituzke edo ezain maitakorrak, bai? Zure hezkuntzan arabera, segun nola ez dituzun. Inguru ez atsegin batin zaudenin, pentsamenduk ez di atsegina izango. Inguru ez atsegin hortatik atera naizun neurrian, zure mentik ulertuko uzuk horreotz etzulaio nahi, eta ingo du aldon guzia zu hortik atetzeko. Ez zaio inporta osongin noa jon, ni hortik ospa eta gogorazi ingo dizu. Horratik pasatzen dain gaizki, jendin aurrin, edo kontzertutan, edo horratik pasatzen da. Mentik pasarazten digu gaizki guk benetan ez dugulako hor eon nahi, neurri batin. Soluzioa? Soluzio ezberdinak daude, baina denak emate dute funts batea, orainea etorri. Orainan jarri. Ta nik ezautza duten erik, eraginkorrena, azkarrena, eta erabilterra zena da, arnasai erne eon. Erneon, arnasa nola hartzen zuen sugurretik, eta nola botzen zuen sugurretik. Hola, aba itxi eukiko zuen, istu eukiko zua bin, eta mirari pila gertatuko dira zure, mingainan bidez, zure gorputzin, zure pH-an, tabar. Hoi bestelako onurak dira. Arnasai erne eoteko gaitasuna bazu, orainan zaude. Eta hemen, aplikatu zenezake, Kalkutako Teresak esaten zuna, plantxatzen ere meditatu iteke. Zen eizu, liburu bat irakurri? Hauxe bea? Irakurri liburua, arnasai erne honta. Inditeke? Bai. Zein da detailea? Orainan irakurriko zu. Kirola? Arnasai erne hon? Abetik hartu dut. Abetik nola sartzen eta nola atetzen erne hon. Belarritatik hartzen bazu, belarritatik nola sartzen eta nola atetzen den. Bai. Olertu hemen konpartitzen dutena, esperientziak dira, eta hainbat iturritatik jasotako informazioak. Dentosofiak dio kina sugurretik hartu eta bota dela. Jogak dio sugurretik hartu eta abetik bota, iturri pila daude. Baina iturri nagusi nazutzako zein da? Zuri kasoin, probatu. Arnasai erne bazaude, orainan zaude. Eta intzen ezake, nahizun zeregin hoi. Hau ez da multitask esaten dena. Kontuz horrekin, ez dut esaten naizala zure mentin bidez ordenagailun gauza batin gehi irakurri, gehi gaina WhatsAppak eta ez dakize, ez nazai hortaz. Momentu hortan gaitasuna aldin bazu, arnasai erneoteko, ez zamakala, Igual denboa iteko ere gaitasuna egiko zu, lazkau txikik eta esaten zuten bezala. Proposamena, arnasa sugurretik nola sartu eta nola atetzen den erneon. Beste zeregin hori ikentzun bitartin. Dudik gabe, meditazio eraginkorrenetakoa dela begilek itxite eta isiltasuna erneon da. Bale, bineo agian zintzu momentu honetan. Zertako galdu aukera,
Zertako egon zai, gehiago itxea joten azani meditatuko dut, eta oan bitartein ze, egon orainai erne. Orainai erne bazaude bizitza bizitzen aiza. Batzutan atsegin aiza, beste batzutan ez, minio bizitzen aiza. Ez zaude hor, galdua, etorkizunin, iraganin, ze gertatuko da, eske betikoa errepikatuko da, bestik bai minionik ez, ez, orainin, dakazuna dakazu. Eta gaina aukerazu, gertatzen zaizun horren aurrin, zer reakzio hartuko zuen, nola reakzionatuko zuen, ohartu ingo za. Poliki, minio, ohartzen jongo za. Oiarra.